Pues kaixo denoi, ongietorriak gaurko rueda prensa honetara, ze azkenean badakizu urtero bezala, pues orten ere orkesten ditugu San Milak, urnetako jaiak eta Virgen del Rosario ere. Nire ondoan daude Ana Pozas, kultureko zinegotzia eta Aino Astolaza berdintasun teknikaria, iba dezir, zera, zinegotzia ere. Bueno, badakizu hemen urtero urnetan ekintza pila bat daude, bai iraian, urrian, baina gehiena iraian, eta bueno, bukatzen dugu beti jaiekin, ezta? Bai urnetako jaiekin, bai San Miguel eta Virgen del Rosario jaiekin, eta gero bukatzen dugu Xoxokako jaiekin. Eta urten berdin, pues horrela egingo dugu. Hilabetean zehar egingo edukiko ditugu ekintza pila bat, hasi gea ja, pues asteburu honetan Etxeberriko jaiekin, aste honetan daude, bueno, pues ekitaldi desberdinak, eta bukatzen dugu urnetako jaiekin. Bueno, ni hau dena posible da beti, pues elkartengatik, ezta, azkenean urnetako udala saiatzen gea lantzea jaiak batzordean elkarteekin eta, bueno, urnetarrekin, eta horren ari buruz ateratzen dira gero jaiak, eta hemendik nahi nuen pues eskertzea eman eta, bueno, horrela jarraitzea pues gonbidatzea edo animatzea, ezta. Gero gustatuko litzaiguke ere, pues festetan giro pizka sortzea, eta hortarako pues gonbidatzen dugu ere jutea Txupinazora. Txupinazo izango zen geroan izango digu, baina ostiralean 7:00 pues praka urdinekin, kamiseta edo niki batekin txuria eta zapiakin, no? Ikusten duzu, aurten ere zapiak egongo dira, eta bueno, pues gustatuko litzaiguke horrela ateratzea. Vale. Beste ikuspuntutik, bestalde jaiegunetan errespetu eta giroan garatzeko deia luzatu nahiago genuke ere, ezta, azkenean nahi dugu jaiak ospatzea, baina ere errespetuakin eta bar, ezta. Eta espero dut errespetua, laguntasuna, bizikidetza eta berdintasuna bezalako baloreak nagusitzea ospakizunean parte hartzen duten pertsona guztiek, jaiek elkartasunez gozatzeko aukera izan dezaten. Zentzu horretan, argi utzi nahi dut, urnietan ez dela inolako eraso matxistarik eta arrizistarik onartzen eta horien aurrean irmo erantzungo dela. Eta bukatzeko nire partetik, bai, pues, azaltzea azkenean bueno, jaieko irudia, kasonetan kartela, aurten Kristina Arozena irabazi du hirugarren aldiz pues, txapelketa edo lehiaketa. Eta, bueno, zorionez aurten, pues, dakago berriz bere kartela, eta, bueno, pues, eskerrak eman eta zorion du. Vale. Hemendik aurrera emango diot itzanari eta, bueno, horre. No, sondo laguno. Ba, nik programako ekintzak akazalduko dizkizuet, eta jaietan protagonismo berezia izango duten hainbat pertsona aipatuko ditut. Bueno, azteko, ba, Habitantes de Innsmouth elkarteko kideek izango dute aurtengo Txupinazoa botatzeko ardura. Rol elkarte honek duela 30 urte hasi zuen bere ibilbidea, eta urten hauetan guztietan ba, lan bikaina egin du. Gainera, ba, udalerriko dinamika sozial eta kulturaren murgiluta dago, eta hainbat ekitalditan parte hartzen du. Adibidez, ba, urtero prestatzen dituzte rol jardunaldiak, gazte festetan adibidez ere antolatzen dute, ba, joko raldo bat, antzaren joko raldoia, eta, bueno, ba, parte hartzen dute ere jai batzordetan antolatzeko jaiak. Beraz, beraien ibilbidea eta egiten duten ekarpena balorean jarri nahi izan ditugu, Txupinazoa botatzeko aukera eskainita. Bestalde, ba, urten gomendua Boskoan Itzaizialdeko taldeko Juan Mazarranz izango da, urte luzez herriko kulturari eta gazteriari egin dion ekarpen guztiagatik, betidanik, ba, oso lotura handia izan du herriarekin eta bertako gizarte ehunarekin. Boskoan Itzaizialdeko taldeko begiralea izan da, eta zuzendaria baita ere, eta txarangako partaide. Berez, esan daiteke urnietako aizialdi esparruko erreferente oso garrantzitsua izan dela. Oihar Bilar eta Joanezik izango zoriondu nahi ditut, izan direlako gure alkate txikiak aurten,
Eta, bueno, espero dugu esperientzia berezi horretaz gozatzea. Alaber, ba, aipatu behar da, ba, txosnak Plazido Mujika plazan kokatuko direla, eta Barrakak aldiz Errekalde kaleko aparkalekuan izango direla. Bueno, programa zabala, edukiko dugu, eh? Jarduerei dagokionez, festak irailaren 27an hasiko dira, baina bueno, aurreko egunean egia da txosnagunean gazteak hasiko dira pixka bat giroa berotzen, ostegunetik, baina jaiak berak 27an hasiko dira eta bueno, lehen Jorgek aipatu duen bezala. Dena den aurreko asteburuan ba hainbat ekintzez gozatzeko aukera izango da, hala nola ba padeltzabel txapelketa bat egongo da datorren larun batean, txapelketa solidarioa izango da, bolo txapelketa bat, Transfariana pelikolaen emanaldia, Zaroben edukiko dugu, Extremadurako jardunaldiak, Mai Jolasak, orduan, bueno, datorren asteburuan ira, pixka bat ere izango da, pixka bat berotzeko jaiak. Feste egitara aurra etorrita, ba, musika estilo desberdinak izango ditugu, bi plazatan kokatuko dira, alde batetik Plazido Musikan, txosnagunaren ondoan, eta San Juan plazan. La otra oreja de Van Gogh, Steady Rockers, Streetwise, Mutiko, Starways, Arrisku, Golgetan eta Gozuan Salsa izango dira zuzenean arituko diren taldetako batzuk. Herriko elkarte desberdinek antolatuko bazkari eta fari herrikoiak ere nabarmendu nahi ditut. Adibidez, ostiralean, 27an txosna batzordeak antolatuko da afari bat. Larun batean edukiko ditugu hiru herri bazkari, San Juan plazan, Oianumen eta ere txosna batzordearen herri bazkaria. Eta gero igandean ere beste biz bazkari izango dira, bata nagusiena Oianumen Dendaberri elkarteak antolatuta eta bestea txosnaguneko bertsu kantu bazkaria Mantxale elkartearen eskutik. Gaztelumendioan haiek izango dira eta kantatuko duten bi bertsolariak. Larun bata, 28a izango da kuadrillen eguna, Zamietako egun potolo bat izango da, gozatzeko. Helduen eta aurren eskupilotako txapelketen finalak ikusi ahalko dira goizean, kontsejupean, baita aur eta gaztoentzako bizikleta jardunaldia ere Idiazabal kalean. Eta, bueno, eguerdiko 12an hiru itzordu izango dira, 11etako bat, elkarten etxean, olimpiar jokoen ginkana, bueno, eta kuadrillen lehen kalejira pasai txarangarekin. Samiel eguna izango da hilaren 29a. Igandearekin tokatzen da aurten, gainera, bertan Juan Mazarrantzi egingo zaio omenaldia, aurdan borra da edukiko dugu, txambolin txistulari bandak egape dantza taldearekin batera, emango duen kontzertua, Herri Kirolak eta arratsaldea pixka bat bukatzeko, ondo, Gozuan Salsa taldearen kontzertuak egongo dira. Herri Kirolei dagokienean, aipatzekoa da Nerea Arruti eta Julen Gabirondo herriko kirolari handien partaidetza. Aurrek edukiko dute bere egun propioa astelenean izango da, eta beraientza ba zehazki zuzenduriko ekintza desberdinekin. Jolas desberdinak egongo dira, aurten berria egingo ditugu jolasak kiroldegiko, bueno, belartan, en el césped de la piscina, yo creo que va a estar muy divertido. Eta bueno, ba nerabentzako egongo dira jolasak egape ikastolan. Eta bukatzeko, dena ondo bukatzeko eta kolorez betetzeko eguna, ba jolifez bat egongo da eta buru handi eta erraldoiak. Uste dut egun polita izango dala gure umentzako. Gero ja urriko, dakagu urriko lehen asteburua. Festak amaitu izanagatik jai giroak ba segida izango du urriko lehen asteburuan Urnietan Arrosiaroko Ama Virginiaren orezko jaiekin eta baserritarren egunaren ospakizunarekin. Urriaren 5an, ba goizeko 9etan izango da lehen hitzordu garrantzitsua autoklasikoen 6. ibilaldiarekin. Gero Bertso kalejira eta errintzi erekustaldia izango dira ere goizean, eta arratsaldean ostera dantza emanaldia eta eskupilota jaialdia, agirretaldeak giroturiko dantzaldia.
gaua bukatzeko dupla taldearen kontzertua, eta aurten, bueno, pixka bat ere gauza bat berria egingo dugu, eta jarriko dugu da DJ bat Idiazabal kalean, pixka bat Idiazabal kalean gauean, bueno, ba, girotzeko. Urriaren 6an, eguerdian hasiko dira ekintzak munduko ardoen dastaketarekin eta egan pedatza taldeak antolaturiko dantza emanaldiarekin. Arratsaldean, asma ezazu erronka, aekak antolatakoa, txekor jate salidoarioa, zagardo dastaketa eta bukatzeko ere arratsaldea erromeria bat iratxar taldearekin. Eta zestapunta eta remonte jaialdiak ere ikusgai izango dira. Aurten txekor jate solidarioa, ba, bilduko dana, bilduko den dirua katamets elkarteari emango zaio. Eta, como somos tan festeros, jarraitzen dugu, sesokako festekin, osea, eske guretzat iraia eta urria oso bereziak dira. Eta, bueno, ba, ondoren, sesokako festek hartuko dute lekukoa, urriak 7 eta 13 bitartean, eta bertako auzo elkarteak egitarau polita prestatu du. Eta, la verdad, que lo preparan con mucha ilusión y... Eta bueno, bertaratu nahi duten entzat, badoako autobus zerbitzua eskainiko da, urriaren 11an eta 12an, eta autobus geltokia, ba, elkartearen etxean ondoko biribilgunean egongo da. Eta orain, ba, emango diotzan da, Ainhoa, berdintasun zinegotziari, pixka bat berdintasunari buruz hitz egiteko. Bueno, alkateak hasieran aurreratu duen moduan, urrietako udalak jai parekide eta berdintzaleak sustatzeko konpromisoa berreztu du, eta horren alde aritu gara lanean festen antolakuntzakin. Argi utzi nahi dugu, urrietan ez dugula inolako eraso matxistarik edo errazistarik onartzen. Eta hori aurrera inmortasunez erantzungo dugula beharrezko neurri guztiak hartuaz. Era berean, emakumeen askatasuna eta jaiez gozatzeko eskubidea aldarrikatu nahi ditut. Izan ere, hasialdiez eta jaiez askatasunez eta berdintasunez gozatzeko pertsona guztiok dugu eskubidea. Jaiek gune seguru izan behar dute eta bertan parte hartu nahi duten duenen edonorentzat. Gauzak horrela, emakumeen askatasuna urratzen duten jarrerak ez dute lekuko izango. Helburu honekin, informazioa eta arreta, gune ipiniko ditugu San Miguel jaietan, ondorengo bi gunetan. Iraiako 27an Gaztelekuan, 11etatik goizeko 4ak arte, eta iraiako 28an berdin, Gaztelekuan 11etatik 4ak arte. Aldi berean, herritarrei erantzunkizun aktiboa eskatu nahi diegu. Gai honekin, indarkeri matxista gabeko jai berdintzale batzuk izateko. Eskerrik asko. Bueno, ba, jarraituko denik berriro trafiko har batzukin. Bueno, amaitzeko pixka bat, orkespena. Lehen adierazi moduan, ba, aurten txosnak Plazido Mujikan egongo dira. Eta, bueno, ondorioz, ba, iraiak 20 eta 30 bitartean bertako aparkalekua ba, itzita egongo da. Errekaldeko kaleko aparkalekua berriz, iraiak 25 eta urriak 1 bitartean itzita egongo da. Eta Idiazabal kaleari dagokionean, iraiak 27 eta 29 bitartean, Itxaspe paretik Kandela tabernaren parenaino itzi egingo da. Bestalde, Etxeberriko birilgunetik San Juan plazara doan trafikoa Maximo Iurramendik kalera bideratuko da. Arantzubi aldetik San Juan plaza itxita egongo da, San Juan 11 parean, eta Azkorte kalerako sarrera Geltoki kaletik egin beharko da betik gora. Autobusak, bueno, bestalde, bueno, Idiazabal kalean mosketak irauten duten bitartean bi autobus geltoki egongo dira, elkarteen etxearen ondoko biribilgunean eta Ermotegiko langardako biribilgune berrian. Eta pixka bat amaitu baino lehen ere, eta hitza eman baino lehen, Jorgeri, nik eskertuko naik zoiondu nahi ditut, bueno, alde batetik txosna jai batzordean lan egiten duten elkarteei eskerrak eman nahi diet, eta bestalde, bueno, por otra parte, todo el departamento de cultura, porque es verdad que las fiestas
Pues en cinco días se concentra mucho trabajo de muchos días atrás, de muchos meses atrás, y me gustaría pues agradecer a todas las asociaciones y a todas las personas que forman parte de la Comisión de Fiestas, que trabajan a lo largo del año para organizar las fiestas de San Miguel, a todo el equipo técnico también que trabaja en cultura, a todos los trabajadores, porque bueno, pues supones, ¿verdad?, muchos momentos a veces de estrés, de trabajo, y que luego las fiestas son cinco días, se van rápido, pero bueno, pues remarcar que hay muchísimo trabajo detrás, que se hace con mucha ilusión, que esperemos que nos acompañe el buen tiempo para disfrutar pues lo que con tanto mimo y cariño pues se ha hecho. Y me doy la palabra a Jorge. Pues bye bye. Usted merece duelas, genial. Usted bien. Eskertzekoa da denon lana eta gogoan gatik eta dena, eta bueno, nik uste dut errekonezitu behar degula. Bueno, nire partetik ja bukatzen dugu, gaur banatuko ditugu bai programak, bai APP-en eguneratuko dugu, eta horrekin ja geldituko da programa ere APP-an. Ez dakit zalantzak edo zerbait nahi behar zu galdetu, ez? Pues hori da. Eskerrik asko denoi eta gonbidatuta zaudete hemen urrunetatortzera eta ondo pasatzera gurekin. Eskerrik asko.